Beste astebetez munduan zehar bizidian debagoiendarrak ezagutzen jarraituko dugu. Kasu honetan Mikel Katani Aretxabaletar izango du protagonista. Alemaniako Darmstadt hirian bizi da. Europako agentzia espazialantzat lan egiten dau. Eta bueno, lehenengo eta behin hasi aurretik ikusi dugu mentzet nun dauen mapan Darmstadt hiria. Ich ging wie ein Ägypter, hab mit Tauben geweint, war ein Voodoo. Arratsaldeon, Mikel. Apa, arratsaldeon. Zer moduz dana hortik? Ondo, oso ondo. Ja, ikusten dugu Gabon kutsua, ezta? Horko merkatu baten zauz, konta apur bat, nondik zabiltzen edo? Bai, Gabonetako merkatua nau. Hau, Alemanian oso tipikua da. Gabonetako aurreko lau astietan itzen die merkatuak, eta oso animatuta goten da, eta oso ondo goten da. Eta hotzakin da ibiltzeko oso ondo goten da hemen ardo berua eta olako gauzak hartzeko. Zer eskaintzen dago olako Gabonetako merkatu honek edo, zer da ohikoa hor? Hemen ohikoena hori ardo berua, ez da oso ona, baina hori, oso honian da ondo sartzen da, eta bezala olako artesania postu asko da, ez dela jateko eskaintza asko, eta hori eranetako erarixak, eta oso animatuta egoten da hemen plaza eta hori dena. Ikusten dugu baita herritarrak ugari, ez da, kalera urteten diala, horrek lagunduko hau, honei hotzai aurre iteko eta olako merkatu batek, emongo txau beste bizitasun bat baita irixari. Bai. Normalian, herriki konparatuta, ambiente asko ez da goten kalia, donmeketan eta hola, baina, olako gauzak eukitxa, laguntzen dago, eta ikusten danez, zaitzen da ikusten da, baina, jentez beteta dago, eta hau egunero ateratzen da jentia kalera. Darmstadt irixia esan dugu, ezta? Ez ezaguna, hasiera baten, ni neuentzete NBN zauketan, ez dakit, Frankfurt onduan dago, ezta, ego mendebalde horretan. Zelako irixia da, zer eskaintzen dago Darmstadtek? Hiri txiki bat da, hiri hartain bat, 150.000 biztanle dauko, eta hori Frankfurt onduan da, así que hori oso ondo da, komunikazioekin da, oso ondo da, aeroportua handi bat dauko albuan, eta hori mugitzeko oso ondo. Eta bestela, oso hiri lasaixa. Olako gauzei esker, mugimendu apur bat egoten da, baina bestela normalian hiri lasai bat. Eta, zuzeu, ja esan dugu, ezta, 8 bat urte, okerrez banau, zertan dihar duzu edo zein ja zure lanbidea, han? Nik Europako espazio agentziako ditzen dut lan, eta, horre, 7 urte noia hor lanian, apurtxo lehena etorri nintzen, eta gero horra zinitzen lanian, eta hor ingeniero moduan nabil lanian. Hemen dau Europako satelitien kontrol zentrua, eta hemen itzen duena da hori Europako satelitia kontrolatu. Eta, hizkuntzei dagokionez, suponen jendot ja erabat menderatute edukiko duzula, Alemaniara. Ez da oso erresa. Gainera lanian inglesez itzen dut, hori zentro internazional bada, eta hori orduan apur bat kosta dutzen da. Bai. 8 urte hostian, ja alemana apur bat mendea duka, hori klasietara joanaz, eta klasiaztotara joan zen biharnaz, baina, boneko ondo. Bakolako fama hori, ez da hizkuntza zaila izatearena, eta karo hori gero horre bertan integraiteko biako duzu Alemaniera ondo menderatzea edo ingelesakin nahiko duzu? Ez, hemen Alemaniako jentia zautzeko, importantia Alemana hitz eta esan duzunez, hizkuntza zaila da, denborazko dedikau behar da, baina, gutxinaka hori zaetu naz, eta hori ja mediatuta da. Esan duzu, ez da, Darmstadt hiri lasaixa dela, ez dakit, lanetik kanpo aizialdirako eta denporarik eukiten duzun, zein izaten den zeure denbora librian horre egiten duzuna, edo zeinan zuen egunerokoa hor? Hemen hiri txiki bat izen da, dauz aukerasko kirola itxeko, mendira joateko, hemen ez dauz almoduko mendixak, baina, apura txikinagoak, baina biziktutan ibiltzeko eta loka gauzak, kriston ondo. Gero aeroportuain hurbil eukitza, bidaiak itxeko oso errez dauz. Eta nire kasuan alpiak hemendik gertu dauz,
Osea, que oin negu denboraldian be, eskietan joateko, eta udan be, mendira joateko oso ondo da. Mendizalia zara beraz? Apurua bai, zaiatzen da. Eta Alpiak orduan bertan, horrepe... Bai, hemen, bueno, 4-5 ordutara edo lagauz, baina, bueno, hola seguru luzerako edo lako zerbait, oso ondo. Eta hemengoakin alderatuta oso ezberdina da horko egunerokoa, Mikel? Ja, astuta gango zera, hemengo egunerokoa zelakoa bueno, baina. Claro, horko egunerokoa ja, nik beste eguneroko bat nahiko denan amezitzen ditzenean, eta, bueno, ja, alderatzeko ez dago konparazin joik. Baina, bueno, normalian nik ikusteotena ara joatena zenean, hemengua, apur bat lasaixagoa da, ez da zen beste taberna eta hola, baina, bueno, bestela, hemengo bizitza oso komodua da, gauzak oso ondo funtzionatzen daude, eta, bueno, azkar adaptatzen zara hemengo bizitzara. Eta gastronomiari dagokionez, Mikel, ez dakit, kurri bust eta holako jaki ospetsuak edo arkuak, gustatzen zatzun, gustoko dituzun edo? Esan duzuna, hemengo janari famosunak, kurri bust eta schnitzel eta holako bie. Eta ezke gauza berik, gauza pare bat, baina, bueno, guakin konparatuta ez da alderik. Eta hori asko botatzen da faltan, baina, bueno, ni gustatzen jatzukaldian ibiltzia eta beste lagun euskaldunak badukot hemen, eta, bueno, batzutan juntatzen gare eta apuratu beto jarteko eta hola. Eta, bueno, janaz gain, beste zerbait botatzen duzu faltan hemengua edo familixia, lagunak? Bueno, familixia, lagunak, gauza asko botatzen die faltan. Azkenian, izaten hainbeste denboraik ara joateko, baina, claro, hango bizitza gauza on asko dauko eta asko botatzen du faltan. Oso ondo, Gabonak ja atejoka ditugu, Mikel, ez dakit, ona etorteko asmorik bakotzu, nor geratuko zaren? Bueno, aurten 8 urte ostian lehenengo aldiz, Gabonetan hemen geratu dinaz lanagatik, baina, bueno, Gabon zarretarako eta erregietarako joango naz, así que, urtero joatenaz eta aurten egun batzu gutxienez han pasatzen egongo naz, hori segur. Eta aurrera begira, lanai dagokionez eta ez dakit, noiz arte geraketako asmoak utzun bertan edo luzerako edo? Bueno, hori ez dakit, momentuz ez dago eta asmoik ez aldatzeko, Euskal Herria bueltatzeko ez bezerako, osea, momentuz, mutzen dago hemen geratuko nazela. Ez da izen baterako, baina, bueno, momentuz ez da beste planik. Oso ondo, Mikel, eskerrik asko, zure esperientzian berri emutigatik, segi lanian gogor eta izango dugu elkarren berri. Vale, eskerrik asko zuei. Ondo izan, Gabonak ondo pasau. Berdin. Animo, gero arte.